Antxoriz dantzatzeko hurrengo pausuak ikasi beharko ditugu. Ezkerta eskuin, erdizka, jauzi, dobla, ebats eta pika. Ezkerta eskuin pausua ikasten hasiko gara. Ezker pausuan ezkerretara biratuko gara. Eskuineko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskumarekin pausu, ezkerrarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Berriz egin dezagun, eskumarekin pausu, ezkerrarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Dena azkarrago eta jarraian, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Eskuin pausuan gauza bera egingo dugu, baina kontrako aldera eta kontrako oinarekin. Ezkerrarekin pausu, eskuinarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Beste behin, ezkerrarekin hasita eskuinara biratu. Ezkerrarekin pausu, eskuinarekin zapaldu, aurrera eta itxi. Dena jarraian eta pixkat azkarrago. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Ezkerta eskuin jarraian egiteko eskatuko digute askotan. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, eskuineko oinarekin, pausu, zapaldu, aurrera, itxi, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pixkat azkarrago, ezkerta eskuin. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Eta eskuinta ezker, kontrako oinarekin hasita izango litzateke. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Berriz, ezkerrarekin hasita, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pixkat azkarrago, eskuinta ezker. Berriz ere, pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Pausu, zapaldu, aurrera, itxi. Behin ezkerreta eskuin pausuak ikasita, erdizka pausua ikasi dezagun. Eskumako oinarekin hasita, 3 pausu aurrera emango ditugu. 1, 2, eta gorputza pixkatxo bat biratuz 3. Zapaldu, pausu bat eta atzean itxi. Beste aldera, gauza berdina egingo dugu, baina ezkerrarekin hasita. 1, 2, 3, zapaldu, pauso bat, eta atzean itxi. Goazen errepikatzera. Eskumako oinarekin hasita, 1, 2, 3, zapaldu, pausu bat, eta atzean itxi. Eta ezkerrarekin hasita, 1, 2, 3, zapaldu,
pausu bat, eta atzean itxi. Erdizka pausua 4 aldiz egiteko eskatzen digutenean, erdizka 4etan deituko diogu. Froga dezagun orain erdizka 4etan. 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. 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 Jarraian, jauzi pausua ikasiko dugu. Lurrean V letra imaginatuz, honen erdian kokatuko gara. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta ezkerrarekin, atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Errepika dezagun. Eskumarekin atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta ezkerrarekin atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Beste behin, atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Eta atzera, zapaldu, aurrera eta itxi. Bukatzeko, dobla pausua ikasi dezagun. Beste norabidean eta ezkerreko oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Pausu 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Goazen berriz egitera. Pausu 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Berriz. Pausu eta 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Azkena. Pausu buelta 1, 2, 3, zapaldu eta itxi. Ikas dezagun orain ebats pausua. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskuma ezkerratzetik eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, eskumarekin hasita, eskuma ezkerratzetik eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Beste behin, eskumarekin hasita, eskuma ezkerratzetik eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pixkat azkarrago egiten saiatuko gara. Eskuma ezkerra eskuma, zapaldu, pausu bat eta itxi. Pausu hau borobiltzeko hasieran saltotxo bat emango dugu. Froga dezagun. Eskuma ezkerra eskuma, zapaldu, pausu bat itxi. Eskuma ezkerra eskuma, zapaldu eta itxi. Pausu hau ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Ezkerra eskumatzetik ezkerra, zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerreko oinarekin hasita, ezkerra eskumatzetik ezkerra, zapaldu, pausu bat eta itxi. Beste behin, ezkerraekin hasita, ezkerra eskumatzetik ezkerra, zapaldu, pausu bat eta itxi.
Pixkat azkarrago egin dezagun. Ezkerra, eskuma, ezkerra zapaldu eta itxi. Gogoratu, hasierako pausuan saltotxo bat eman behar dela. Ezkerra, eskuma, ezkerra zapaldu, pausu bat itxi. Ezkerra, eskuma, ezkerra zapaldu eta itxi. Hurrengo pausua pika da. Eskuma atzera zapaldu, ezkerra atzera zapaldu, pausu bat aurrera eta itxi. Berriz, eskuma atzera zapaldu, ezkerra atzera zapaldu, pausu bat aurrera eta itxi. Azkena, eskuma atzera zapaldu, ezkerra atzera zapaldu, pausu bat eta itxi. Pika pausua ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Froga dezagun. Ezkerra atzera zapaldu, eskuma atzera zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerra atzera zapaldu, eskuma atzera zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerra atzera zapaldu, eskuma atzera zapaldu, pausu bat eta itxi. Ikas dezagun orain ebats pausua. Eskumako oinarekin hasita hurrengoa egingo dugu. Eskuma ezkerratzetik eskuma zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, eskumarekin hasita, eskuma ezkerratzetik eskuma zapaldu, pausu bat eta itxi. Beste behin, eskumarekin hasita, eskuma ezkerratzetik eskuma zapaldu, pausu bat eta itxi. Pixkat azkarrago egiten saiatuko gara. Eskuma ezkerra eskuma zapaldu, pausu bat eta itxi. Pausu hau borobiltzeko hasieran saltotxo bat emango dugu. Froga dezagun. Eskuma ezkerra eskuma zapaldu, pausu bat itxi. Eskuma ezkerra eskuma zapaldu eta itxi. Pausu hau ezkerreko oinarekin hasita ere egiten da. Ezkerra eskumatzetik ezkerra zapaldu, pausu bat eta itxi. Berriz, ezkerreko oinarekin hasita, ezkerra eskumatzetik ezkerra zapaldu, pausu bat eta itxi.